Arratsaldeon! Lanetik lentsago atera naiz eta bide batez idurre jaso dut ikastolatik. Ah, ze sorpresa! Zer? Neska goza gure alaba? Nola ez dela gure alaba? Idurre! Ez naiz idurren, naik hori nahi. Hostia! Joder, musukaren erroz despistatu egin naiz, ume guztia berdina dirudit, Idurre, nun da gure alaba? Ikastolan gelditu da zuri itxaroten. Eman kotxeko giltzak idurreren bilanoa. Eta soinu hori? Nor dago gure logelan? Zer gertatzen hemen? Zuzen kristozea! Musukoaren erruz konfunditu egin naiz. Musukoarekin gizon guztiek berdinak dirudite. Bueno, importa ez pasaizue, ni banoa. Musukoak kendu! Duintasun pixka bat badezu, pajaro alakoa! Aita! Naikari! Guazen etxera. Eta zure arropa? Bueno, mira, importantena, maskaria jantzita eramatea da. Eta zuk amatxoi, hemengo ezer ez desan.